Bueno, kaixo, egun on danoi. Eskerrik asko bertaratu zatenoi eta eskerrik asko baita ere pantailaz bestalde zaudetenoi. Bueno, gaurko hizpide izango dugu Gipuzkoako ikerketa, garapen eta berrikuntzako diru laguntzan programa aurkeztia. Nerekin dago Jon Gurrutxaga, berrikuntza eta nazioarterakotze zuzendaria. Eta hasiko gea orain dela aste batzuk bai aipatu gendun eta aurkeztu gendun estrategia batekin. Akordatzen bazeate, ekonomia indartuz, estrategia aurkeztu gendunin, hiru helburu jartze genuen nagusiki. Alde batetik, momentuko, hau da, koiunturako laguntzak eskaintzie, bai pertsona, bai sektore kaltetuenei. Bestaldetik, politika estrukturalak mantentzie, ze esaten genuen baita ere oso garrantzitsua zala, epe erdi eta epe luzerako, enpresan lehiakortasunei laguntzen dioen politika estruktural horiek mantentzia, eta hirugarren atal bezala, ja epe luzeko lurraldeko proiektu estrategikotaz hitz egiten genuen. Beraz, kasu hontan, gatozena da konsolidatzea, konfirmatzea, ia ekonomia indartuz estrategia hartan esaten genduna, eta da gure politika estruktural hauek mantentzia. Ze izane, berrikuntza eta ikerketa funtsezko palankak dira gure ekonomien lehiakortasunean eta beraz gure enpresen lehiakortasunean. Herri bezala, azken hamarkadatan, inbertsio handia egin ditugu, eta inbertsio horiei esker, benetan daukagu sare bat, sare teknologiko zientifiko bat, benetan garatutakoe, benetan oportunitate asko ematen dizkiuna, eta baita ere inbertsio handiak egin ditugu hezkuntzan. Beraz, dudaik gabe, behar beharrezko, sare bat, behar beharrezko azpiegitura bada gure enpresan eta gure ekonomien lehiakortasune lantzeko. Eta beharrezkoa da sare hori mantentzeko, sare hori eguneratzeko eta apustu egiten jarraitzeko, konbikzioz eta epe luzeko ikuspegiekin jardutea. Eta dudaik gabe, gaur aurkezten duen programa honek zerbait baldin baditu, die alde batetik konbikzio hori, ze guretzako berrikuntza, ikerketa eta garapena ezinbesteko palankak die gure ekonomien indartsu segitzeko, gure ekonomien lehiakortasune lantzeko, eta askotan esan izan duen bezala, ekonomi indartsu bat beharrezkoa dugu gure etorkizuneko ongizate mailai laguntzeko eta ongizate maila hori eusteko. Beraz, aurten foru aldunditik 4,3 milioi bideratuko ditugu Gipuzkoako zientzia, teknologia eta berrikuntza sariei laguntzeko programa. Programa honek 4 atal izango ditu. Lehena, enpresetako ikerketa eta garapen unitatien proiektuek laguntzia, proiektuetan bidelagun izatea. Bigarrengo atal bat izango du Gipuzkoa Next, hau da Europako fonduekin ze ikusi dauken eta aurkeztu ditugun programa batzuen inguruen. Eta hau da, bigarrengo linea hau da berritasun nagusia aurtengo programa hontan. Eta bereziki, atal hau joango da konputazio kuantikoei lotutako proiektuek babestea. Dakizuenez, bat baino gehiagotan aipatu dugu, aldundiek Gipuzkoa Quantum proiektue garatzen ari dala DIPC eta Multiverse enpresakin, eta iruditzen zaku lurralde bezala, lurraldeko lehiakortasun horren barruko apustu horietan, esanguratsue dala. Beraz, bigarren atala izango litzateke programa hontan Gipuzkoa Next izeneko lerro hori eta konputazio kuantikako proiektuei lotutakoa. Hirugarrena, ekipamentu eta azpiegitura zientifiko teknologiko aurreratuetan egindako inbertsiotara bideratuko dugu. Eta laugarrena, ikerketa eta garapeneko proiektuetara. Beraz, guztira 4,3 milioi, lau lanlerro horietan bananduta eta aipatuetan bezala, bigarrena, kuantikako proiektuen inguruen aurten izango litzateke, berritasun nagusia. Iaz, behitzen badegu, programak, zer eman zuen, 54 proiektu babestu genituen deialdi honen bitartez, 31 eragile ezberdinekin. Unibertsitatiekin, ikerketa zentruekin eta ikerketa eta garapeneko enpresatako unitatiekin. Beraz, honek erakusten du baita ere izandako urtie izan da gure sarie eta gure ikerketako ekosistemak dinamismo handiekin jarraitzen dula eta koiunturak koiuntura epe luzeko ikuspegi hori ez deula ahaztu eta konbikzioz jarraitzen deula lantzen. Decía que hace unas semanas presentábamos nuestra estrategia Ekonomia Indartuz, donde hacíamos hincapié en tres líneas de trabajo o en tres aspectos. La primera era la de atender las necesidades a corto plazo, atender las necesidades de las personas y de los sectores que mayor impacto han tenido derivado de la crisis, pero insistíamos en que, además de atender esas necesidades a corto plazo, era fundamental mantener las apuestas a medio y largo plazo. Y precisamente el programa que presentamos hoy tiene que ver con esa segunda visión, que es la de mantener las políticas estructurales que tienen la vocación de ayudar en la competitividad de nuestras empresas y, por tanto, en la competitividad de nuestra economía, así como en las apuestas a largo plazo a través de los proyectos estratégicos del territorio. Y sin duda, el I más D más I es una palanca fundamental cuando hablamos de competitividad de las empresas y cuando hablamos de la competitividad de la economía. Una palanca que es necesario activarla, que es necesario mantenerla con convicción y con visión a largo plazo. Es algo que venimos ya haciendo como país desde hace décadas. Hemos realizado inversiones muy importantes en infraestructura tecnológica, en formación, lo que nos ha permitido tener un ecosistema científico-tecnológico de primer orden que sin duda tiene que revertir y revierte en la competitividad del territorio. Con esta misma convicción de visión a largo plazo nos comprometimos, como decía antes, dentro del programa Ekonomia Indartuz, a mantener y a consolidar los programas y las políticas estructurales. Y el programa que anunciamos hoy, precisamente lo que hace es consolidar el programa de I más D más I con 4,3 millones de euros para el desarrollo de proyectos de investigación y adquisición de equipamientos avanzados, incluyendo además una nueva línea, que está alineado con los proyectos que hemos presentado para los fondos, Europa Next Generation y en concreto que estarán dirigidos a proyectos de computación cuántica. Alineado a su vez con el proyecto de computación cuántica que estamos liderando junto al DIPC y Multiverse en el ámbito de los fondos europeos. Por tanto, I más D más I como palanca de competitividad de nuestras empresas y de nuestro territorio. Palanca que seguimos insistiendo, que seguimos invirtiendo y activando con convicción y visión a largo plazo. Eta orain, hitza emango jot, Jon Gurrutxagai, azterketa batzun inguruen datu oso interesgarriek, aurkeztuko dizkigulako. Eskerrik asko. Kaixo, egun on guztioi. Bai, aurreko urtean, lantxo bat egin genuen ikerketa, garapena eta berrikuntza Gipuzkoan, nola dagoen, ikusteko, ez? Hortan, Eustateko datuaz gain, laurogei inkesta baino gehiago eta 25 elkarrizketa egin genituen, hainbat eragileekin, ez? Hemen enpresak, zentro teknologikoak, garapen agentziak eta beste eragile batzuk. Hortaz, ikerketa eta garapeneko gastuaren maila 500 eta 600 milioi euro artean mantendu da bataz bestekoa 2008 eta 2018 aldian. Hortan, 2019an izan zen, IGIko gastu maksimo historikoa iritsi zen urtea, hain zuzen ere 642 milioi eurokoa. Gastu honek, Gipuzkoako barne produktu gordinarekiko 2,40ra iristea suposatu zuen. Gastuaren Ehuneko bataz bestekoa, Euskadi eta Espainiarekiko baino altuagoa. Eta estatuan baino bi aldiz handiagoa da. Egia esan behar da, nola nahi ere, Suedia, Austria, Alemania eta holako herrialde liderren azpitik oraindik bagaudela, hauek, ehuneko 3tik gora baitaute. Gipuzkoan, momentu honetan, 12.400 pertsona baina gehiagok egiten dute lan sektore honetan. Berrikuntzari dagokienez eta berrikuntzako gastuari hain zuzen ere dagokionez, 2008 eta 2014 bitartean, krisiaren ondorio larriak, beherakada nabarmen bat egon zen gastu horretan. Egia da, azken urteotan, berreskuratu egin dela eta 2019an lortu zela krisiaren aurreko maila gainditzea. Egia da, krisiak, sektoreka gogor jo zuela eta ez zuela berdin jo, berrikuntza prozesuak egiten dituzten enpresa horietan eta berrikuntza produktuak garatzen dituztenetan. Izan ere, azken horiek, hau da, produktuak garatzen dituzten horietan, momentu honetan, krisi aurreko kopurua gainditzea. 2019ko, datuak kontutan hartuta. Kontuan izan behar dugun beste gauz garrantzitsu bat da Gipuzkoan, berritzen dituzten enpresek, intentsibitate aldetik, beraien salmentekiko, Europakoena baino handiagoa dela. Baina egia da baita ere, enpresa hauek, handiak direla, 40 langile baino gehiago eta batez ere 100 langile baino gehiago dituzten horiek, eta oso gutxi dira beraz Gipuzkoako enpresa kopurua kontuan hartuta. Hau da, enpresa intentsitate, Europakeko altuagoa, baina, enpresa gutxi batzuk dira hauek. Beraz, Gipuzkoa Foru Gipuzkoako Foru Aldundian helburu dugu, berrikuntzarako gaitasuna duten enpresa txiki eta ertainak, berritzaile horretara bultzatzea. Eta horretan, berrikuntzarako ahalmena duten, 4.400 enpresa identifikatu ditugu, 5 eta 50 bitarteko langilegoarekin. Decía que el año pasado, realizamos un estudio, cogiendo los datos de Eustat por una parte y realizando un contraste realizando 80 encuestas y realizando 25 entrevistas a diferentes agentes económicos del territorio, entre los que se encuentran distintas empresas, agencias de desarrollo, centros tecnológicos, etcétera. Y en este estudio, lo que se ve es que el nivel de gasto medio entre los años 2008 y 2018 en investigación y desarrollo se situó entre 500 y 600 millones, llegando a su máximo histórico en el año 2019 con 642 millones de euros. Esto lo que supone es que Guipúzcoa en el 2019, tiene un gasto sobre el Producto Interior Bruto del 2,40%, siendo el promedio de gasto superior al del propio Euskadi, a la media europea y duplicando el gasto que se da en el Estado. Sin embargo, es verdad que seguimos por debajo de países líderes con una intensidad alta en investigación y desarrollo, como son Suecia, Austria, Alemania, Dinamarca, que se sitúan por encima del 3%. En Guipúzcoa comentaba que son más de 12.200 personas las que trabajan en el sector de la investigación y el desarrollo. Respecto al gasto en innovación, el periodo 2018-2014, se ve muy afectado por la crisis del 2018, con un descenso significativo en dicho gasto. Y es a partir de dicho año, del año 14, cuando se ve una recuperación, logrando en el 2019 volver a niveles de gasto del año 2008. Hay que decir que esta crisis golpea fuertemente de forma diferente en distintos sectores y sobre todo afecta más a quien realiza la innovación en proceso más que la innovación en producto. De hecho, fueron las empresas que realizaron y que realizan innovación en productos las que antes han llegado y llegaron en el 2019 a alcanzar, como decía antes, los niveles del 2008. Otra variable importante es que la intensidad de las empresas que innovan en Guipúzcoa está por encima, la innovación respecto a su cifra de negocio está por encima de las empresas a nivel europeo. Hablamos de empresas de un tamaño, de más de 100 trabajadores, más de 50 y sobre todo más de 100, en las cuales, en el conjunto de lo que es, las empresas de Guipúzcoa, no son muchas. Pero esas empresas en concreto sí que tienen un nivel intensivo alto en innovación. Por tanto, ¿cuál es el objetivo de la Diputación Foral de Guipúzcoa? Es tratar de que estas empresas pequeñas y medianas, traten de innovar, tengan una capacidad innovadora. Y ahí identificamos, unas 4.200 empresas, con potencial de innovación que están en una plantilla entre 5 y 50 personas aproximadamente. Beraz, hauek dira eman nahi nituen datuak, eta berriro ere hitza, diputatuari pasatzen diot. Eskerrik asko, Jon. Ikusten duzuenez, eta Jonek ondo aurkeztu ditun, ondo aurkeztu dun argazkien arabera, Gipuzkoako egoera ikerketa garapen eta berrikuntzan, nik esango nuke nahiko txukune dala, baina noski, beti behiratu nahi izaten gea eta konparau nahi izaten gea, hobena egiten debenakin. Beraz, gure erronka segitzen du izaten hoberen maila hoita iristia, eta Jonek, esan duen bezala, bi etxeko lan bezala, hartuko genituzke. Alde batetik izango litzateke gure enpresa txiki eta ertainen artien, berrikuntzako kultura hori zabaltzia eta hedatzia, eta hor, guk baita ere papel bat, jokau likeula uste dut, beste erakunde danakin batea. Eta gero bestalde izango litzateke baita ere, lehen esan dugu, daukeu ikerkuntza eta ezagutzako sare oso oso importantia, azpiegitura zientifiko-teknologiko oso ona, garatu da azken urtetan, eta erronka daukeuna da sare horrek eta enpresa txikien arteko, elkarlan hori areagotzie eta indartzie. Beraz, alde batetik, enpresa txiki eta ertain gehiago behar ditugu berrikuntzako, bide hortan, benetan lanien sendo, eta bestaldetik azpiegiturak baita ere, benetan aprobetxau egin behar ditue eta elkarlan hori beharrezkoa da enpresa horiekiko. Guk gure aldetik, lan ildo ezberdinek dauzkagu martxan. Alde batetik barne ekintzailetzan inguruen, badaukagu proiektu edo programa pilotu bat, sustatzeko eta kultura hori zabaltzen laguntzeko. Bestaldetik, etorkizuna eraiki zen inguruen osau ditugun proiektu estrategikotako erreferentzi zentrukine, ai geana da elkarlana zabaltzen bai enpresakin eta bai, ezagutza sare horrekin edo, ekosistema ikertzaile horrekin. Bestalde, Gipuzkoa digitala nik uste dut aipatu leikeula baita ere, laster aurkeztuko deuna, eta enpresan eraldaketa digitala bultzatzie daukena helburu bezala, edo garapen agentziekin, industria 4.0 inguruen, egiten ari gean, lana, edo azkenik, behin da berriz aipatu ditugun, Europako funtsen inguruko proiektuek. Decía que, como bien decía Jon, tenemos una foto donde Guipúzcoa sale, yo creo que bastante bien, pero bueno, no nos conformamos con salir bastante bien, queremos salir muy bien. Y para eso nos comparamos con los mejores de clase. y los mejores de clase. Bueno, pues ya ha citado a algunos de los países, algunas de las regiones a las que, bueno, queremos alcanzar en esa intensidad en cuanto a investigación, desarrollo e innovación. Dos ámbitos de mejora, nos recordaba Jon. Por una parte, incrementar la cultura de innovación en nuestras empresas pequeñas y medianas, es decir, en nuestras pymes, que es el colectivo mayor dentro de nuestra economía. Y por otra parte, maximizar también la interrelación y la colaboración entre esos centros de conocimiento e investigación, toda esa infraestructura científico-tecnológica que tenemos y estas pymes a las que tenemos que encarrilar en esa senda de la innovación. Bueno, yo creo que esta crisis ha puesto en valor y ha evidenciado la importancia de la investigación, la importancia del conocimiento y, bueno, pues sin duda esto es algo también fundamental y necesario si queremos que nuestra economía y nuestras empresas, para que sigan siendo competitivas, porque necesitamos una economía competitiva para tener una economía fuerte que permita defender nuestro estado de bienestar social. Por nuestra parte, seguiremos reforzando, seguiremos apostando con convicción, como decía antes, por esta palanca de innovación e investigación y desarrollo que requiere de una visión a largo plazo y que requiere de una firme convicción. Besterik gabe, hemendik aurrera galderaik baldin badaukezue, zuen esku. El proyecto de computación cuántica es un proyecto que hemos presentado a los fondos europeos, principalmente liderados por el centro de IPC y Multiverse. Y la idea es hacer un ecosistema donde podamos tener capacidades, incrementar las capacidades que ya tenemos hoy y hacer una apuesta de país por esta nueva tecnología que en estos momentos es incipiente, pero que desde luego todo parece indicar que va a ser revolucionario en lo que se refiere a las tecnologías de la información y sobre todo a lo que es el tratamiento de los datos y del conocimiento. Tenemos los mimbres, esas apuestas de país que hemos mencionado antes, por los cuales se han hecho inversiones muy importantes en formación y en infraestructuras, bueno, pues nos dan ahora oportunidades como esta para poder engancharnos a proyectos de futuro y poder engancharnos a trenes que en estos momentos, bueno, pues están tirando de lo que será el futuro en algo tan esencial como son las tecnologías de la información. Oso ondo, eskerrik asko danoi, etortzeatik eta aste ona izan dezazuela.